Epa ikusentzuleok, hau albisteak 2.0 da, badakizue, teknologia berriak, internet eta olako gaiak telebistan lantzen dugun saioa. Eta gaurkoan, teknologia berrietan haratago joan genuke. Telefono bat ekarri dugu, HTC bat, Android sistema eragilea daukana, eta telefono hau nola euskaratu ikasiko dugu gaurkoan, ez da, Galdar? Bai, beste gauza batzuen artean, azken aste honetan izandako berrietako bat da, edo bideo kuriosoetako bat ikusi duguna, eta horretaz hitz egin nahi izan dugu. Ez da gauza bakarra azken asteetan ikusi duguna, adibidez ikusi dugu ere, Azel Luzarraga idazlea, Txiletik ari dela bere novela berriaren inguruan Twitter bidez mezuak ematen, edo horrelako berriak ere aste honetan jaso ditugu. Egia esan, internet beti ari da berritzen, etengabe ari da berritzen, eta guk geuk ere gure saioan berrikuntzak maite ditugu, eta gaurkoan gainera berrikuntza polit bat dakargu. Webcam baten bitartez elkarrizketa bat egingo dugu, Euskal Herriko beste leku batean lagun bat daukagu, Android garatzaile euskaldun bat, Joseba Gabilondo, eta gaurkoan berarekin elkarrizketa bat egingo dugu. Horretarako, webcam bat jarri dugu hemen estudioan bertan, eta bera han egongo da, kasu honetan Eskoriatzan. Besterik gabe gure laguna agurtuko dugu. Eguerdion, telebistan Gabon esan beharko genuken arren, baina gauza hauek eguneko edozein ordutan ikusten direnez. Aupa, Joseba? Aupa, eguerdion bai. Zu besteak beste Android garatzaile euskaldun bazara, eta esplikatu guzu Android sistema eragilea, hau da, telefonoetan baliatzen dugun sistema eragile hori euskaratzeko, ze pausu eman dituzu orain arte? Bueno, izan ikusi, zutagun urtezan behin batez, Androiden lokalizazioan inguruen, da euskaratzean inguruen, eta, bueno, beste lagun batanik, pentsagoan azan, aurretik beste foro baten hasi izan euskaraketa hori hartu, geldi zaun euskaraketa hori hartu, eta hon hartien sarian jarri euskaratzeko. Eta, bueno, sortu da Google Docs bat, bertan bihardian artxibuakin euskaratzeko, eta horri biltzen gara euskaratzen. Bai, komentatu hori Zutagu eta Google Docs, agian jende askok ez ditu ezagutzen, sare sozial bat da Zutagu eta Google Docs dokumentuak konpartitzeko sistema bat, baina nola ibili zarete hor, zenbat jende ibili zarete sare horretan, euskaratze horretan, eta nola egin duzue? Momentu honetan, edaz, 26 pertsona uste dut izena mundu dunak, Google Docs hortan, fitxategi hortan euskaratu alizeteko, eta eguneko 90-90 uste dagoela. Orduen faltako zanak gutxi da, eta ingauen zan formula iso bat jarri, euskaratzean ezagunak izena muteko bertan, eta behin ja baimenak egun dokumentu hori editatzeko, eta euskaratzen gazteleratik euskarara. Eta horren emaitza dagoeneko ikusi daiteke telefonoetan? Probatxe bat bai gauen, ezakigun oso ondo zelan integrau olako telefono baten, Android baten, eta froga batzu bai gauen eta lortu gauen aplikazio batzu bintzat euskaratzia. Eta bideo bat igo gauen YouTubera, eta hor dau, eta ikusten da zelan euskaratuta dagoen, ja. Eta zuk zeuk guri telefonoa erakusteko moduri pai, horko aplikazioaren bat edo eta zure webkamaren aurrean jarri? Bai. Momentu honetan dauken nabigatzailea bera euskaratuta. Nabigatzailea sartuko naz. Eta adibidez ikusten mozue hemen aukeretan. Aukerak euskaraz da hemen. Adibidez, hemen sartzen manaz, ikusten da bai hori dana, testu euskaraz dagoela. Pixkat urrundu telefonoa, hobe enfokatzeko. Bai, asko zobe. Horrobeto. Bai. Eta sartu, adibidez, horria zabaldun, adibidez. Bai, klik egin batean. Horriaz. Bai. Lasten marka gehitu adibidez emun bot. Eta hori ikusten dut zelan, lasten marka gehitzeko lehio hori internetan, ez? Bai, Android sistema hau norena da edo librea da edo... Bai, berez,
kodigua, guk azkerien ingauna zen, kodigua deskargatu, sartu euskerazko fitxariak hor eta konpilatu. Orduen librea da, posible da deskargatzea. Googleen aplikazioak Gmail, Talk eta horrek ez dira, Googleenak dira, itxitxak dira. Orduan horria arazoak aurriko gauen euskeratzeko momentuan. Lortu gauen, zelan itxia trampa pare bateaz, baina horria arazotu egun ziren. Eta, kasu honetan, Android euskeratzen ari zarete, Android, esan dezagun, beraz, software librean oinarrituta dagoela, eta horrelako HTC mugikorretan erabiltzeko moduan izango da. Ze erabilpen eman alzaie telefono hauei gaur egun? Gaur egun, asko. Nik egin ezan, azkenian honekin momentu zauz internetera konektuta, edo zertarako, Twitterren ibiltzeko, Facebooken ibiltzeko edo bai, azkenien, ez dakit nire bai gero, VoIP bidezeko telefono deiak egiteko bai, erabiltzen dut, eta azkenien horrela jo txikitxo bat, gauza asko inaldi honekin, gauza asko. Trakak grabatzeko mendian zabezanean GPS-ekin, urtegako behazko erabiltzen dut, GPS moduan. Bideoak ikusteko baliatzen duzu, Joseba? Nik hau dauketena ez daukelako oso pantaila handirik tolan, baina, nosbaitzen ikusi aldot eta ez da gaizki ikusten, Bueno, hori izan da dena, bukatu behar dugu saioa, baina bideoen inguruan hitz egingo dugu eta bideoak, badakizue beti bukatzen dugula saioa bideo gomendio batekin. Bideo gomendioa gaurkoan Googleen ingurukoa da, Android eta teknologia guztionen garratzailetako bat edo, eta Googleen historia edo biltzen duen bideotxo da, bideo labur bat, baina, esan beharra dago, ja ez dagoela guztiz gaurkotua, bideoak urtebete edo izango duelako, eta handik aurrera sortu direlako beste gauza asko, telebista edo bestelakoak. Besterik gabe ikusentzuleok, bideoak, Android, Google eta beste landu ditugu gaurko saio interaktibo honetan, gustatu zaizuelakoan, hurrengoan irudimena eta garapena berriz ere lantzen hasiko gara.